Gizon bat itsasegian, bi begiak hor. Kantari, irakasle, laborari, poeta, idazle, eragile eta guztiaren gainetik euskaltzale dugu Eñaut Etxamendi. Batipat Etxamendi eta Larralde kantu bikoteko kide izateagatik da ezagun, baina dituen 75 urteotan jarduera askotara bideratu du bere lana, beti ere Ipar Euskal Herriak bizi izan duen errealitatearen aztertzera eta euskararen eta gizarte krisiaren biziberritzera. Kultur alorrean aktiboki lan egin du Etxamendik urte hauetan guztietan eta beharbada horrek eman dio Ipar Euskal Herriak azken mende erdian jasan dituen aldaketa politiko, ekonomiko, kultural eta sozialen ezagutza erabatekoa. Ezagutza hori idazlan, eleberri, ipuin, olerki zein kantutan islatzen saiatu da. Bidez bide nabilena, kantu bat dut laguna, guziek uste nautena, joan arin, harina, guziek uste nautena, joan arin, harina. Orain gainera idatzi horiek guztiak bildu egingo dira, izan ere Maiatz elkarteak erabaki du 7 liburukiz osatutako bilduma batetan jasotzea Eñaut Etxamendiren lana. Etsipen eta minak maiz agertzen dira bere lanean, baita bizi goxo eta maitagarriaren gorazarrea ere, baina guztiaren gainetik nabarmentzen da euskalduna denarekiko maitasuna. Gauza asko ditu kontatzeko Etxamendik, gizartea elikatzeko, jendartea aberasteko. Azken mende erdiko Ipar Euskal Herriko eta Frantziako errealitatea aski ongi ezagutzen ditu. Errealitatearen analista soziologikoa bilakatu da, eta hain justu hori errealitate horren ezagutzaren transmisioa izan da Eñaut Etxamendik Hego Euskal Herrira egin duen bisitaren arrazoia. Iparraldea bertan jardunaldien baitan eskaini baitzuen hitzaldia Etxamendik Koldo Mitxelenan. Nekazal giroko semea, Baxe Nafarroako Ezteren-Zubi herrian jaioa eta laboraria. Hark baina ikasketak egiteko aukera izan zuen eta irakasleen lanetan aritu izan da urte luzez. Ea ba, goazen haren ahotik 60ko hamarkadako iparraldeko egoera ezagutzera. Ni hasi nintzelarik, Ipar Euskal Herrirat berriz etorri nintzen, 10 urte atzerrian egon da. Estudioak amaitzen, eta gero lehenbiziko urteak lanean, Afrikan eta Bretanian ere bai. Afrikan, perito nekazaritzan bezala eta Bretanian irakasle, han hasi nintzen irakasten. Etorri nintzen 73an, berriz hona, ukan nuen suertea. Eta, izugarrizko atzeratuta atzemaiten nuen nere sorterria, nere herritxo Ezteren Zubiko xokotik haste, ez zen bakarrik Euskal Herriaren arazoa, Frantzia guzian eta Europa guzian, nekazaritza zen bigarren gerra aurreko modukoa. Gutxi bat nekazari handi eta beste asko eta asko milioiak txipiak. Baina jadanik ni ibili nintzen lekutan, Bretanian Nanteseko eskualdean, eta Biarnoan ere ba, ja hasiak ziren modernizatzen, laneko modu berri batzutarat. Eta hemen aldiz, Ipar Euskal Herrian, ezer. Ez zen kuadrorik, ez zen teknikorik, nekazarien, aholkutzeko eta hola ez zen. Eta pentsa zer norainokoa zen Europa eta Ipar Euskal Herria jasaten ari zen nekazal, ekonomia eta nortasun krisia, eta zein ondorio ekarri zituen. Iparraldeko gaztiak, mendialdekoak guziz, Kaliforniara joiten ziren. Txarter osoak beteta. Donibane Garazin bazen Air Franceko ofizina bat, eskualdun bat zen, buru, eta arek atzemaiten zituen Ameriketan nausiak, dirua bidaiarentzat, eta, txarterra bete hartio, papelak egiten zizkien. Eta txarter osoa joaten zen, Los Angeleserat joaten ziren, hantik gero joaten ziren, Bakersfield, San Francisco, eta horietara. Eta neskak joaten ziren Bordelerat edo Pariserat. Zen, badakizu, bada Levi Strauss etnologoa, frantses etnologo bat, Amazonian, egin zituen ikerketa lan batzuk eta ordukoz publikatua zuen Triste Tropique. Eta hori irakurria nuen eta ikusi nuena nola etnia osoak, izorratzen ari ziren. Eh? Gizonak ezartzen zituzten laneko, neskak putetxetako, eta hola. Ba, konparaketa ezin zen saihestu. Testuinguru horretan sortu zen Enbata aldizkaria eta izen bereko mugimendu politiko historikoa. Gizarte oihal hori pusketan joaki, dislokatu egiten ari. Eta orduan, Enbata sortu berri zen, eskolan hasi berria nintzen, egiten nuen eskola Don Apaldeon, egiten nuen Donibane Garazin, egiten nuen Hazparnen, eta zoko guzitat kurri ibiltzen nintzen, eho bat bezala. Eta beharrik, Bretañian 2 urte aurretik izan nintzen, eta prestatuak banituen gauza asko. Bestinez, ez nuen astirik lanen prestatzeko. Bai, irakaskuntzarako ez nuen astirik. Enbatan, hasi ginen jendeari behar ginduela mintzatu. Ba, baina guk egiten gintuen mitingetan, zera zen Frantziako modurat, diskurtso bat, hitzaldi bat egiteko eta hola, eta hola eta holako gauza hola dira, lehenik, bigarrenik hola eta hola dira, beraz hirugarrenik hola izan behaute, eta hori. Ba, baina gure barruko jendeak ez zuen hola ikusten. Eta hortik sortzen da krisi pertsonal baten erditik kanturako joera. Eta gertatu zen, ez dok 13 hasten zela, eta haiek lagundurik hasi gintuela iparraldean lehenbiziko kantaldiak. Eta Donostian ginaz gain errain dut, andere bat bada, oraindik bizi da, ez da hemen, da zen Ana de Intxausti, donostiarra. Eta horrek izugarrizko lana isil-isila, askotan Andrek egiten duten bezala, isilik horrek kudeatzen zituen kantaldiak. Eta hasi nintzen 3 edo 4 jende miting, Enbatako miting baten ukaiteko partez, 300 edo 400 jende. Eta, zera zirraraz eta ikaratzen, ez zen mintzamoldia beste bat zen, ez zen zientz politiketan ikasi mintzaldi hori. Hori zen bertsolariek eta kantu zaharrek eta erraiten dutena badakizu, gauzak zorrotz, zorrotz erteko partez, ba ingurutik erraiten duzu puxi bat, lubrifikazio bat emanez, eta kantuak eta ahotsak lagunduz, eta hola. Eta, jara, hola hasi ginen kantuz. Hotxa gabia, hotxa gabia, zer dute Hotxa gabia, hotxa gabia, zer dute Eskuara galdu, eskuara galdu zaiote. Erdara sartu zaiote. Egiteko nakien maneran, gauza bakarra zen kantuaren bidez, kantuarekin, presentziarekin, doinua, ahotsa, poesia eta horiekin, lagunduz, pasa gauza asko, prosaikoki ez zirenak pasako. Kultura ardatz eta herri mugimendua bultzaka aldaketa sakonak gertatu ziren bai nekazaritzan eta ondorioz ekonomian, kulturan eta finean errealitatean. Eta zahartzaroan, sorpresa, zorionezko bat ikustea 40, 50 urteko emazte eta gizon horiek, bai, nolatan ari diren, ikastolekin nola ari diren, hemen herrikoakin nola ari diren, laborantza ganbaraekin nola ari diren, beren etxaldetan nola ari diren. Guduka moldea, kulturala da, kulturala eta afektiboa da. Zen hori balin bada, beste gauzak denak etortzen dira. Balin bada, aldetik aski bihotza bero balin bada, afektiboa aldetik eta kultura aldetik, potza, harri potza harrokaen gainean ere baratza eta loreak eginen dituzu.